dabila gaur egun zuzengabekeria. Menperatzaileek 1000 urte dituztela, indarkeria zin egiten duela, berdin iraungo du denak. Zapaltzaien agotza baizik ez da entzuten, eta zurgatzaileek diote oiuka. Orain hasiko naiz, eta menperatu askoz berriz esaka. Ez dugu lortuko sekula. Bizirik dagoenak sekula hitzarik ez aipa. Oinarria ez dago tinko, denak ez du berdin iraungo. Goikoek hitz egiten bukatu orduko, menperatuen mintzatzea hasiko da. Ez da garaia sekula hitzarik esateko, Samaroak iraungo baidu guk egozten ez dugulako. Guk egozten ez dugulako. Zanpaturik gauden oro altxabitez eta etxituarekin junta. Burua erne da dukana ez da uste gabetan harrapatzen. Eta gaurko menperatuok sekularen ordez, gaur esanez, bihar dire garaile izango. Bihar dire garaile izango.